daukagu galduta lan-sari bereziko 150.000 oraingoz, ez digute ematen aukerarik betetzeko plantilla behar den moduan, murrizketa ekonomikotaz aparte galtzen ari dira etengabe lanpostuak. Gaur egungo plantilla gobernuan ez du ematen behar diren lanetarako gauden langileekin. Exijitzen dugu ope bat bakante guztiekin, ez bakarrik eurek atera dituzten nahi dituztenekin, eta ondorioz akordio honek da jarraitzea orain arteko hildoarekin. Murrizketarik ez! Murrizketarik ez! Murrizketarik ez! Murrizketarik ez!